Amabi urtetik gorako baduzu ezer irakurri udan Ibai Zabala argitaletxeari esker. Arriskupean eta oroimenaren azala. Arriskupean heriotza baten ondorengo gertaera misteriotsua kontatzen dituen eleberria. Liburu entretenigarria eta irakurterraza. Oroimenaren azala. Mutiko afrikar baten bizimodu latza kontatzen digu. Bere aitak saldu egin duenez, gatibu gisa egin beharko du lana. Ies egin eta askatasuna lortzen saiatuko da. Askatu zuk ere irudimena ekin eta ameslari bildumako liburuak irakurriz. Txiki eta handi, denek irakurri. Ibai Zabal, zure unibertso kulturala.